Bahiketa! Kaixo, ni hori naiz eta antzerki honetan kontalaria eta lapurra izango naiz. Kaixo, ni Maria naiz eta antzerki honetan Mia izango naiz. Kaixo, ni Gorka naiz eta antzerki honetan Toni eta lapurra izango naiz. Kaixo, ni Ander naiz eta antzerki honetan polizia izango naiz. Bazen behin, lapur batzuk Espainiara iritsi ziren, eta plan maltzur batzuk zekaten. Toniren semea baituko dugu. Eta bere ordez, €1.000.000 eskatuko dugu. Begira, hor dago Mia! Utzi polizian! Ez! Lagundu! Itxi atea! Ez! Eman zure telefonoa! Kaixo, Toni, zure alaba dakagu, eta etxera bueltatzea nahi badezu, €1.000.000 daukazu. 24 ordu dituzu. Edo bestela, zure alaba hilko dugu. Polizia, nire alaba baltu dute. Esan didat €1.000.000 emateko, bestela hilko dute. Gracias, Lagundu! Askoa jora, kartzela askoa. Ez, kartelara ez! Bai! Ez, kartelara ez! Bai, Toni. Egunen baten, ies egingo dugu, eta badakizu.